Gaur holtzatik jaitsi eta platora ekarri dugulako Euskal Rockaren panoraman 25 urtez jardun duen taldea eta oraindik ari dena. Bidea da Helmuga beraien azken diskoa. Aurkeztera atoz eta ikusiko dugu zer kontatzen duen beraien 25 urteko bide honek. Biba Kokain! Aupa Kokain! Arratsaldeon! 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 Aupa Geixo! Arratsaldeon! Bueno, Arratsaldeon, Zaloa, Aritz, Iker... Gustora pozik zaudete, disko berriarekin? Oso pozik. Bai, ezta? Hau fase polita izaten da, ezta? Hau da, maitemenduta hori, zaudenian erabak eta bakarkan ikusten dozu. Eta gainera bidean bai agertzen diran gauza guztiak horretara eramaten zaituzte denbora guztian, pizkatze bat sensazio horrekin eta hori oso polita da. Aritz, esku artean duzu viniloa, ez da, kasu honetan? Hau da. Kokainen azkeneko diskoa, viniloa, bidea da Helmuga izena duena. Nolakoa izan da disko honetara iristeko bidea? Oso polita, lan asko egindakoa baita ere, eta asko gozatu duguna. Gu bakarrik ez gaudelako, beste lagun asko ere gaudelako tartean, eta bueno, asko gozatu dugu. Bai, hori, gu talde bezala eta baita lagun guzti hauekin. Bai, lagunak aipatu ditu Aritzek Iker, okerrezpa gaude 10 kantu daude, ez da, diskorren barruan, 5 dira berriak, esango dugu, eta beste 5 dira bertsioak. Bai. Eta zuek aurkitu dituzue lagun onak bertsio horiekin jolas egiteko, ez da, kantu horiekin jolas egiteko. Hori da, pixka bat, 25. urte horiek ospatzeko jokatzen hasi ginen 5 bider, 5, zelan egin, zelan eraiki diskoa, 2 urtetan 2 disko ateratzea bebai guretzako erronka izan da. Erronka erromena. Beti oso lasai ibili gara, gure denborako oso lasai hartu ditugu, eta batian zan, ama. Orduan formula hori ez, pixka bat, 5 abesti berringo ditugu, eta igual bertsinoekin gure lagunei eskaini edo aukera gure abestiak bertsionatzeko. Eta, bueno, erreza izan da lagun horiek aukeratzea, eta... Bai, erreza izan da aukeraketa? Bai, bastante segiduan egin genduen, bai, eta, bueno, 5 bider 5 horra eskenean eraiki dugu, ideia horrekin, eta, bueno, abestiak horre zeuden, bai, abesti bat bidean utzi dugu, baita, zei abesti grabatu genituen, baina 5 aukeratu, eta, bueno, horrelako gauzak, gertatzen dira, eta, bueno, oso pozik. Bai, izan zaila izan, azkenian egia da, 25 urte hauetan bidean lagun pila bat ditugula eta jende askoekin numenatu dugula, baina batzukin berezik eta justo dizkan agertzen diren jendearekin, benetan egon gara horrela. Orduan, nahiko garbi egin euken, batzu behintzat oso garbi ginen da, hauek ojala holduten, hauek ian nahi duten, hauek garbi ditut, ez da inzaia izan. Lagunak asko ditugu, baina bidean, beti nahiko garbi ikusten zen. Eta hori, azkenean, lagunak aukeratuta, beraiei eskaini eta beraien aukera izan dira abestiak, beraiek aukeratu dituzte. Beraiek aukeratu dituzte abestiak, baina lagunak zuek aukeratu dituzue. Bai. Ez da? Jakingo du nortzu diren zuen lagun horiek? Bai. Eraso taldeko lagunak izan dira, lagun minak izan dira, eta 25 urte guzti hauetan oso elkarrekin eta oso batera egon garenak. Gainera, eredu desberdinetan, musikari bezala da, baina lagun min bezala ere bai, beste esparru batzutan ere gustora. Eta beraiek garbi zaukaten itzalak nahi zutela, eta gu oso pozik, eta gu flipatzen entzutiana itzalak beraien bertsionatuta, zeda, hori abestia da, gure abestia da, baina bapatian oso desberdin entzuten duzu, eta oso beraiena egin dute, eta hori guai egon da, hori oso polita izan da. Azkenean askatasuna ematea zen, beraiei ez, beraiek gure abestian nola egingo luketen, eta hori, bai Eraso, Zea Maiz, Nakar, eta gero Mursego, eta Miren Arbaiza, Ander Mujika eta Josa Balestena, ondira bertan. Eta hori, pixkat, azkenean ez da bakarrik musika egiten edo ezagutu garela, baizik eta taberna batzutan, eta hortik kanpo ere egon gara, bizipen gehiago daude. Horregatik dira lagunak, ez da? Noski. 25 urte esaten da oso erraz, baina non dago sekretua guandikan hor gogoa izateko edo ez dakit hor mantentzeko zuek?
Ez que erraz esaten, hau eta bost, bai, baina hor egon Ez behar da. dakit dio zaloak. Benetan? Benetan, ez Nik dakit. uste dut errespetuan oinarritzen da, Bai. ez? Bai, bakoitzaren errespetua eta bizitzak dazkan erronkei aurre egiten eta lagun moduan bakoitzaren momentuak errespetatuz eta horreri malgutasuna emoten eta denborak lasaitzen eta Bai, presarik ez izaten. eta askotan. estres puntutxo horrek kendu mai gainetik edo ekuaziotik eta bueno, horrela maitatzen gara eta jarraitzen dugu. Batzutan motivazio ere, ez dakit, bukatu iten dago, ez da aztu iten dago, ez dakit, nola esan? Kreatibitate azkenean, gara gizaki kreatiboak ematen duenez, abestiak ateratzen ditugunez. Azken 2 urteotan mentza bai. Eta, bueno, azkenean horrek be bai, bizirik mantentzen zaitu eta ilusioakin eta kreatibitateak badauka, ez dakit, plus eta injekzio hori, ez? Eta gero ja dago eta bosturtan, nik uste aman komunian gauza asko ere ditugula, bakoitzak bere bizitza dauka, baina lagun bezala ere aman komunian gauza asko ditugu. Oso gustuko dugu kontzertuara joatea, oso gustuko dugun bizit modu bat gutxi gora beran ez eta bakoitzak berea izan, orduan horrek ere erresten du moduren batean, horrela jarraitzari. Eta gero, elkar asko maite dugulako, hori ere egia da. Hori erra da. Ez que egia da, Eta 25 urte hauetan, Kokainek ze rol jokatu du Euskal musikan? Aritz? Ui, Zaloak horrela egin dugu. Hori ez dakit guk erantzuteko Zuen moduko ustez, galdera den. Oso niri bintzat oso zaila egiten zait, baina ez dakit oso ondo benetan, zer erantzun. Esan nuke, hor egon garela, beste askok bezala musika pasio dugulako eta hortan jarraitzen dugulako eta hori da gure errola, musika Eta honak egitea. zaretelako, Aritz, honak zaretelako. Gure errola da prestutasunean, beti pres moduko talde bat. Beti mantendu izan dugu gure disiplina eta gu taldea fresko eta engrasalta mantendu izan dugu. Orduan, musika egiterakoan, sortzerakoan, jotzerakoan, deitu gaituztenean, ez gaituztenean deitu bebai hor egon gara pres eta gure errola beti izan da deitu gaituztenerako pres egotia. Orduan, kontzertu handiak, baten batzuk bai jauzin dira, baina, normalean gure rola bebai da, publiko txikia edo ez publiko txikiaren gana hurbiltziana. Eta hor posik eta gustora sentitzen gara, egia esan. Orain txikia aipatu duzula, gaur egun dena dosi txikietan iristen zaigun honetan zuek, torri zareat eta danba, 10 abesti grabatu eta hemen dauzkazue 10 abestiak eta orain eskerrak bost beste batzuk indituzten. Esan berra dago. Eta barruko oso politia da gorri-gorria, erakutsitzak Iker. Hori da. Bai, Listo gorri-gorria polita. Alotxek egin dugu diseinu guztia eta oso pozio. Alotxarregi. Kaineroa, erra. Keston indarra daka, Polita. Ez que da, magnetizatuta da, omen dator. Elektrizitate pila dugunek, Txe. Gure zea maizeko lagunak moduan, ez da? Hori da, elektrizitatea, gorri. Bueno, elektrizitatea aipatuta emakume abeslariak. Zaloa, zu izan zara, esan genezake, urrenekoetarikoa, Euskal Rockaren panoraman, hor, lehendabiziko lerroan, egon zarena. Nola bizi duzuzuk hori? Bueno, 25 urte hauetan modu oso desberdinetan. Bai. Zan nahi dut, azkenian norbera ere garatzen dijoa eta norbera ere aldatzen doa. Orduan eta horrekin batera, bizi dituzun egoera desberdinak, ez? Orain atzera begira, lehen momentu batutan gogorragoa zen. Azkenian, horretan jarraitzen dugu, eta nik uste dut emakume bezala, eta horrean egonda, baditugula kriterio batzuk oso desberdinak, eta epaiketa bat dagoela oso desberdinak gurekiko, mutiekiko oso desberdina dena. Zan nahi dut. Begiratzeaz aparte ja ondo abesten dudan ara ez, nire fisikoarekiko, ero gauza askorekiko begirada era epaiketa ere hor dago, eta horrendik jarraitzen du. Nik uste lehen gehiago zela, baina gaur egun justo elektrizatea komentatu dugula, orain dela gutxi aukera izan nuena eta hor plazer handi hori ere, 25 urte barruan ere ematen dudanak ospatzen ari garela, serioski eta gustora, beraiekin azia maizekin ere parte hartzea hor, eta bapatian elkartzea horren beste emakume, hain adin desberdinetakoak, hain estilo desberdinetakoak, eta danak eguan zen emozio guztiakin eta inpetu berdinarekin, ez? Eta nik nahi dozin iztu, urten guzti hauetan irabazi duguna izan dela, plazaratu dugula gehiago emakumearen papela eta rola. Zen ikusten egon beti egon garela, eta indartxu eta gogoakin eta gauza asko egin ditugu beti, baina falta zaigu izan zaigu askotan gu plazaratzeko lekuak eta gauzak egotea. Eta espero dut urte hauetan hori lortu izana. Eta beste begira behar ditugula nik uste, behar dituzte ere referente desberdinak
ni barne behar bada, espero norbaitentzat ere moduren batean, azkenean ikusteko aukera badaudela gauzak egiteko eta horreri jarraitzeko. Eta nik uste dut hori, neska gaztei begira hori gazo garrantzitsua dela. Azkenean ez badute ikusten horrelako referenterik asko zailagoa da aurrera jotzea, ez? Asik, espero dut guzti hori moduren batean lortu izana. Hoi momentuan, nik uste panorama oso polita dagoela, oraindik asko dugu borrokatzeko, baina hortxe gaude, eta ez gara joango inora, beraz, hor konpon. Zego goa dakazu zola bendikan jarraitzeko. Ematen du guaintxa zizarela, neska. Entzun eta marabila da, egia da. Egia da. Alabak kontatzen dit, pandemia garaian adibidez, igual kontzerturik ez geneukala eta ensaio gutxi eta horrela, eta horrela zian, aber nor karguantatzen zaitun hori guzti gabe ora, nahi ama. Segi, ama, segi, ez aldokazu kontzertutik, ez aldokazu. Egia da. Bueno, kontzertu hemen ez, baina kantu bat behintzat joko diguzue. Ze kantu jo behar duzue oraintxe hemen, zuzenean bibazueken? Bidean goaz. Bidean goaz. Osongi. Zer du bidean goazek, Iker? Letra salona da, orduan berari mango dio. Berak azaltzeko. Justo pizkatxo bat nahi guen idatzi, 25 urte hauetan zer sentitzen dugun hori momentuan. Ez gara oso zaleak pentsatzeko atzekoa politagoa izan dela oraingoa, baino gerokoa. Nik uste dut, hoi momentua oso polita dela bizitzeko eta hauxe daukagula bizitzeko orain. Noski bizi izan dugun guztiak ona ekarri gaitula eta hori ere garantzizkoa da, Baina pixkat hori nahi daizu, hemen jarraitzen dugula oraindik badukula zer esan eta zer bizi, eta bidean goazela, aske eta gustora goazela. Nahiko simplea da zentzu horretan. Baina pixkat emozionatzen naiz, Osea, gerora idatzi oster eta ja orain entzuterizkoan eta relata. Gelditzeko asmo gutxi. Pizka bat, igual, musikalki bai, badauka Atomikaren diskatik pizka bat, iturria eta hortik jaten dula, eta, bueno, link bastante, naturala, abesti honek adibidez, gero diskan, beste bide bat egiteko dakagu, entzuten, eta horrelatxe. Iker eta Zaloa, hartu zazue zuen lekua? Bia joango zaretelako abestera, segi lasai. Eta orain bai, kokeinekoak prest ditugunez, goza dezagun. Aritz, zuk eman nahi diezu paso? Gurekin, kokein? Bai, zergatik ez. Zein da nire kamana? Profesionala. Hori da ez? Argi gorri duna. Beno, barain gurekin, kokein. Egin dezagun barre kontrola galduz, amaiera iritsi baino lehen. Orain badugu zer sortu, zer egin zer esan zer bizi, zer bizi. Bukara zaidugu begira irribarre maltzurrez izkutu. Xamur eta ederrena sortu nahian elkarrekin, beste behin bizirik sentituz bidea eginez. Denbora gugan utzi dituen orbain guztiak batuz, orain badugu zer sortu. Zer esan zer bizi, bidean goaz, amestuz gorantz, egan aske, bat eginda.
oso ona. Kokein. Bidean goaz, Zoragarri. Salva eta Iker, etorri. Zatozte gure gana. Etorri lasai ona. Gauza erra da zuzenen, entzutea. beti. Maravilla. Ari, zein presio, zure taldekideak horre... Hau sekula egintzen nuen, zure taldearen kontzertu ikusi horrela eserita, butaka batekin. Inditu. Esan behin akustikoak eta egin izan dituzte, dago naiz ikuse bezala, eta, bueno, gero jaitzen godegu pribatuan. Oso ongi. Oso ondo. Bueno, gu ere kokeina ezagutzeko bidean goaz, Beste galdera potolo bat, 25 urteotan zenbat aldatu da taldea? Nahi duzuenok erantzun? Ba, ez dakit zenbat hori nola kuantifikatu, ez nahi eta aldatu gara, gu aldatu gara nenean ere bai, ez? Politena da nik usteot bizi izan dugun aldaketa guzti horiek elkarri moldatu garala. Eta nik usteot behar bada hori da sekretuetako bat bitu. Ontxe gogoratzen naiz. Ez, aldaketak euki ditugunak gure biztan ere, elkarri moldatuta egon direla normalean, eta bai, zerbait hor bar dago betzen gatuena. Aldatu noski, beti aldatzen gara, ez? Denbora taldeari dedikatzeko denbora. Zenean gero eta denbora gutxiago. Izan genituen garaiak, astean, 3. Dena, ez da? Dena emateko garaiak, ez? Eta olakoak, baina, bueno. Batez ere hori, Bueno, baina mantentzen dugu. Bai.